Sagardo berritu proiektua hitz egiteko deitu dugu gaur agerraldi hau. Ikusten duzuen bezala, bakarrik jendeatu daukat hemen inguruan. Alde batetik, orain arte, Sagar berritu proiektu piloto horrek izan dituen emaitzen berri eman nahi dizuegu, baina bereziki, etorkizunera begira dauzkagun erronkak azaldu nahi dizkizuegu. Azaroaren 17-tik 25-era gainera, Europako hondakinen prebentzioaren astea da, eta parada ezin aproposagoa da, gaur aurkeztu nahi dizuegun egitasmoaren berri hitz egiteko. Hain zuzen ere, Sagar berritu funtsean dalako hondakinak berrerabiltzeko egitasmoa. Sagardo botilak berrerabiltzeko egitasmoa. Sagar berritu egitasmoarekin, sagardogintzaren sektorea sendotu nahi genuke eta balio erantzila eman. Eta horregatik bildu gara gaur hemen, hainbat eragile, mezu garbi bat emateko, ezta? Hau da, helburu konpartitu bat daukagu, helburu komuna daukagu. Hain zuzen ere, lortu nahi dugulako sagardo botilak berrerabiltzea, baina ez nola nahi. Baizik eta berrerabilpen zerbitzu bideragarri, jasangarri eta sozial baten bidez. Euskal Herrian, sagardoaren lurralderik baldin bada, Betarri Buruntza da. Andoain, Urnieta, Lasarte, Oria, Usurbil, Hernani eta Astigarraga. Baina sagardoaren lurraldea izateaz gain, gure kasuan lankidetzarako lurralde bat ere bada. Hain zuzen ere, badaukagulako eskualdean, udalek osatutako elkarte antzeko bat, hitzarmen bat, garapen sozioekonomikoa sustatzen. Eta hor kokatzen da Sagar berritu egitasmoa. Beraz, esan genezake erakunde publikoak eta pribatuak lankidetzan ari gara, kasu honetan, sagardogintzaren esparruan, balio erantzi garbi badaukan ekimen batek. Sagardo botilak berrerabiltzeko ekimenarekin. Esan bezala, agerraldi honetan emango dizkizuegu orain arteko emaitzen berri emango dizuegu, eta era berean aurrera begira dauzkagun asmo eta erronken berri. Horretarako nire aldamenean dauzkat, alde batetik, Mikel Pagola, Urnietako alkatea eta San Marcos mankomunitateko lehendakaria. San Marcos mankomunitatea parte hartzen ari dalako egitasmo honetan. Beste alde batetik, Jose Izagirre, Andoaingo zinegotzia eta Betarri Buruntza eskualdeko lehendakaria. Beste alde batetik dauzkagu sagardogintzaren sektoreko ikide, Unai Agirre, Euskal Sagardoa jatorri deituraren koordinatzailea eta Olatz Mitxelena, Gipuzkoako sagardogilean elkarteko koordinatzailea. Eta beste alde batetik Ramon Elorz, Beterri Errotuz, laneratze enpresako koordinatzailea. Uztan dizuen bezala, askoren artean lantzen ari gan egitasmoa eta hala behar du. Bate bakarrik, erakunde bakar batek ezin dituelako olako ekimenak aurrean. Beraz, besterik gabe, sarrerako hitzauen ondoren hitza emango diot Izagirreri egitasmoaren xehetasunak azalditzan. Bai, egunon guztioi, menegoteagatik. Sagar berritu proiektuaren xede nagusia, sagardo botilen berrerabilpena da. Betarri Buruntza lurraldean, 1.800.000 botiletik gora ekoizten dira urtero. Eta horietik 22% ez da berriro itzultzen. Orduan guk nahi duguna da, berrerabilpen hori nola bete sustatzea, ezta? Proiektu honek, esan dezakegu, baduela berezitasun bat. Eta hau da, ekonomia zirkularra bermatzen duela. Hau da, produktua, zerbitzua, materiala, ura eta energiaren zikloa ixten direnean, sagardo botilen berrerabilpena lortzen dugu eta beiraren bizi iraupena ere luzatzea lortzen dugu. Proiektu honek ere, Sagar berritu proiektu honek, beste aspektu sozial bat du, horregatik dago hemen Beterri Errotuzeko kidea, eta aspektu sozial hau da, Beterri Errotuz enpresak, laneratze enpresak, garatuko duela proiektua. Laneratze enpresa honen bitartez, zailtasunak dituzten jendeak lan mundura txertatzeko, baztertzea arriskuan daudenak eta ere, lan mundura sartzen laguntzen diete. Orduan, horien bitartez, garatuko dugu Sagar berritu proiektu hau. Nola ez, hemen daudenez kide batzuk, eskerrak eta aipamen berezia eman behar zaie, San Marcos mankomunitateari eta Tolosaldeko mankomunitateari ere bai, Andoainen eta San Marcoseko garbiguneak utziko dizkigutelako sagardo botil horiek jaso ahal izateko eta proiektua garatu ahal izateko.
eta nola ez, produktuaren babesle nagusiak direnak, hau da, Euskal Sagardoaren elkartea eta Gipuzkoako sagardogileen elkartea. Bi horiei eskerrak proiektua aurrera eman dezakegu. Eta baita ere, aipatu behar dut, proiektu hau ez dela bakarrik enpresen artean eta garatu beharreko proiektua baizik eta herritarrei ere luzatu nahi diegula proiektu honen xedea, ezta? Eta horretarako izango ditugu Andoaingo garbigunea eta San Marcoseko garbiguneetan sagardo botilak jasotzeko kaxak izango ditugu, orduan norberak bere etxean dituen botilak, hauek bota beharrean garbigunera eraman daitezke eta bertatik jasoko dira eta berrerabiltzeko prozesu guzti hau landuko da. Orduan, modu hontara, nahi duguna da, herritarrek kontzientziatzea, berrerabilpen horretan kontzientzia hartzea eta gauzak ez botatzea berehalako. Hoixe da proiektuaren xedea. Besterik gabe, beraiei luzatzen dietitza. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Gure kasuan, proiektuan berri eman zigutenean, egia esan hasieran kosta zitzaigun pixka bat forma ematea, ez? Lehenengo aldia izango zen modu antolatu batean botilen berrerabilpena landuko genuen. Eta erabaki genuen, sagardo egunekin hasi. Sagardo egunekin hasi eta abenduan ingo egun sagardo apuruarekin borobiltzea botilen jasotze hori. Hasieran, ezinbesteko iruditu zitzaigun sektorearen parte hartzea ekonomia zirkular horretan guk ere gure aldetikan ikasten hasteko prozesu horretan. Egia da, oraindik ere etorkizunera begira, bideragarritasuna ikusi behar zaiola, baina bada puntu bat derrigorrez hausnartu beharko. Bueno, bai, hau proiektu piloto bezala oso interesgarri iruditzen zaigu guri, batipat etorkizunean eduki dezaken dimensioagatik. Gaur egun sagardo botila berrerabiltzen da, baina nik uste denon artean eta administrazioa eta sektoren artean egin dezaken lana handia dela, hau handiago izan dadin eta errezago izan dadin eta ekonomikoki ere denentzako egokigo izan dadin eta jasangarriago izan dadin, erremintak jarriz sektoreari berrerabilpen hau errezago egiteko. Orduan horrekin ze esan nahi da, gu behintzat ikusten duguna da etorkizun batean berrerabiltzeko planta bat sortu baliteke, sagardo botella bezalako botellentzako sektoreari erreminta ona jarriko zaizkilo eta askoz gehiago berrerabiliko dela. Pentsatu, botella berrerabiltzea gaur egun garrantzitsua da, baina asko kostatzen da, makinaria handia behar da, espazio handia behar da, eta sagardotik hain zuzen hori ez dute, munda oso handiak ez dian. Orduan, proiektu piloto interesgarria da, eta zenbakiak emate baldin badute etorkizuneko proiektu handi baten lehenengo hazia izan daiteke. Vale,